Maibi denda sortu zen 1983ko apirilean, nire aman amets bat zen, bea dendari familixati dator, baina dekorazioa eta betidanik gustatu izan xako, eta Maibi izena dator nire gurasoan izenatik, Maibi eta Bittor. Gero dekorazioa eta ehungintza, hauxe da gure dendia. Gure familia dendari familia da, 100 urte baino gehiago goiaz denda mundu hontan. Nik jarriketan doni 5. generazioa naiz, eta hementxe gauz dendari mundu hortan sartuta. Maibin saltzen duguna da pitmat etxia jasteko gauza danak, dauz ehungintza gehien bat. Oia jasteko, lehiua jasteko, lurra ordandaku, izarak, nordikuak, mantak, koltsak, lehiotarako bai, era guztiako kortinak, lurra erako be alfombra bezixak eta eukiten dugu, eta gero paretetarako be papelak eta sukalderako be, beti be amantaltxuak eta olako gauzatxuak be. Pandemia jauzanean, dano moruan disgustua tremendua etxien gelditu behar ginen, baina jarraitu du zerbitzua emuten pandemia garaian. Eta ondoren bilurra geukan, baina egixe esan da, nik uste dut jentia etxian eote horrek injauela ikusi gauzak aldatu biha zituaila, eta orduan izan zen pandemia ondorengo hilabete horreik guretako oso onak izan zian. Gaur egun oso garrantzitsua den online mundu hortan oso sartuta gauz, badako Instagrama, business eta web horrexabe badako. Orduan, danok esaten dutzu ez, hortxe presentzia euki biozula eta saiaketan gara presentzia eukiten sare sozialetan. Jentiak ikusi gaitzan oinatitik kanpokoak, ero oinatin bertan be denporarik ez dako oinak etortzeko, ikusi deixila zer dakun dendan, ez? Pertsonia datorrenean saiaketan gara bere biharrak asetzen, eta ez bakarrik momentu honetan, baizik eta aurrera begira be bai, ez? Esaten dena gerorako salmenta ondorengo zerbitzu hortan, ez? Eta gustora gelditu deixela, gure horrek satisfazio bat emuten dozku, ez? Bea gustora geldiketan bada gure gustora, ez?